Kaixo eta ongi etorri Batura Yoga online estudioko beste saio batera. Elkartasuna moduan, ez? Elkartasuna izenburua jarri xaten saio bat. Eta elkartasunari, ez? Dedikauko xauen praktika bat. Elkartasuna askotan erabiltzen dugun hitz bat da. Baina zer da, ez? Elkartasuna. Zela erlazionatzen gara, edo zela erlazionatzen naiz ni, ez? Elkartasunakin. Zein da niretzat, ez? Elkartasuna adierazi edo eragitzeko modua. Nundik eta zertarako egiten dut. Kontziente naiz. Ez, galdera asko egon lizke elkartasunan adien atzian, edo elkartasun keinu bakoitzan atzian. Eta gaurko saioan, ez, gonbidapena bada elkartasunan inguruko, ez, gogoeta bat sustatzera. Edo ez, bakoitzak elkartasuna zela ulertu, erlazionatu, eta zela eta nundik adierazten dauen, ez, hausnarketa bat, itxeko gonbidapen bat. Elkartasuna zer da, ez, giza balio bat da. Eta ulertu likebe jokabide bat emoan, edo baita giza gaitasun bat emoan. Eta elkartasunian, fokua, ez gara gu edo ez da norbanakoa, ez? Fokua dau jarria kolektiboan. Kolektibo danan ongizatian, ez? Eta ez bakarrik nerian. Ulertzen kolektibo horretako, ez? Partaide danak maila berdinean dauzela, ez? Eta ez batzuk bestian gainetik. Orduan, elkartasunan atzian, ez, badauen balore edo balio garrantzitsuen eta eriko bat gizatasuna da. Eta, maitasuna, empatia, errespetua, konpasioa, elkarzaintza, ez? Ezaugarri honek elkartasunan atzian dauz, ez? Orduan, apurtxo bat, norbera, ez, ikusteko edo, ez, gogoeta txoriteko, zela mobiten garen, ez, elkartasun horretan, ez, eta karitatia ez da elkartasuna, eta, ez, salbatzaile izatia bez, ez. Orduan, hortxe apurtxo bat, ez, gurot hori zabaldu, eta, praktikara etorritea, ez, gure esterian, oin bebai, ez, hemen bai gauz gu, ezta? Gu gurekin, orduan da bebai, ez, gu gure osotasun horretan kolektibo baten moduan, ez? Ikustea edo begiratzea, eta orduan gure praktikan, esteriatik kanpo gure egunerokotasunean bebai, ez? Elkartasun hori adieraztia, ez? Apur bat kolektibo osoaren ongizate horretan oinarrituta edo, ez? Orduan, hasiko gara elkartasun hori adierazten guri, gero hortik kanporutz zabaltzeko. Praktika aldetik ilargiari agurrak praktikauku, da oso praktika sakon bat, ez? Lasaitasunera eroaten dozkuna, eta oso orekatzailea, ez? Oso orekatzailea, apur bat, kolektibo, ez, edo osotasun horren barruan. Orduan, apurtxo bat inguelako prestakuntza bat ilargiari agurrerako, eta hori izango da praktika honen oinarrixa. Bloke bat balin badakotzu lagungarri izalike, ez balin badakotzu hilike, igual. Venga, jasarri ipurte zurretan, bizkarra zorra luzatu, apurtxo bat, ez? Zure gorputz fizikoakin lehenengo eta behin, ez? Batin, konektau. Apurtxo bat.
Eta poliki gelditasun erutzetorri. Ipurtezurrak oinarri, bizkarrezurra luzatu, sorbaldak lepua eta aurpegisa, lehundu, mandibula hori lehundu, eta saiatu olako behaketa, edo eskaneo bat egiten, zure gorputz fizikotik hasita. Orduan, behatu, fijau, aber, sentitzen duzun, zure gorputzeko atalen bat, bestia baino zaurgarriagoa, igual, mimo gehiago gura dauena, igual orokorrian, zeo zergatik gehiago matxak egiten dugulako. Orduan, apurtxo batez, fijau, gorputzeko parte horrek mimotxoren bat gura dauena. Eta, maitasunetik, errespetutik, zaintza horretatik, goxo. Edo arnastu horrutz, edo mobiu, edo lastandu. Saiatu elkartasun hori adierazten, zure gorputzeko beste, atal batzun bitartez, intentzio baten bitartez, arnazian bitartez. Eta, tartetxo hori eskaini ostean berriz etorri gelditasunera. Eta ekarri arretia zure sudurzulotara. Fijau aber sentitzen duzun airia sartzen, zure bi sudurzulotatik, esker, eskuin. Eta urteten. Eta apur bat elkartasun keinu gisa, ingo arnazketa orekatzaile bat, ekarten gure eskumako eskua gure bekainan arterutz, bihatz indize eta erdikoa, eta hartuko zu arnazia bi sudurzuletatik, bota bisetatik. Eta zure eskumako eskuko bihatz potoloa tapau suabe eskumako fosa nasala, eta hartu eskerretik poliki. Tapau eskerra, zabaldu eskuma eta bota eskuma. Hartu eskumako sudurzulotik. Tapau eskuma, zabaldu eskerra eta bota eskerretik. Eta hartu berriz eskerretik poliki. Tapau suabe eskerra, zabaldu eskuma, bota eskuma. Hartu eskuma. Tapau eskuin, zabaldu esker eta bota esker. Eta jarraitu zure ritmora. Eskerretik hartu. Kontrako sudurzuloti bota. Bota dozun alde horretatik hartu. Eta bestetik bota. Azkenengo rondia gidatu barik zure kabuz.
ezkerretik botaten dozunean, relajau eskua, eta gelditu tartetxo bat, era natural baten arnasten. Eta nadixo dana, arnasketa honekin gure sistema nerviosoa purtsu bat orekatu, eta hola gure kolektibo horren ongizatian, eragiten dugu. Elkartasun keinu hori adierazten xago. Jarraitu sudurretik arnasten, eta hasi poliki-poliki zure lepua mobilen, oin zuretzat atsegina den modu baten. Okotza izalike, mugimendua hasten den leku hori, izalike zirkulu erdi bat, izalike zirkulu osua, izalike aldez alde mobitea, izalike infinituak itea. Aber, zela sentitzen dozun zuk, baina gogoratu maitasuna, errespetua, empatia, zaintza, goxotasuna, purtsu bat ezaugarri horrei kontutan eukiku. Eta zure gorputzeko beste atalematek lagundu albaxau, elkartasun keinu mugan, aurrera. Orduan batu zure sorbaldak, lepuan mugimendura. Besuak batu lizke. Eta zuen bihotza eta zuen tronkoa. Mugimendu libre bat, arnasiakin batera. Zure gorputzan goiko partia apurtxo bat, ongizate horretarutz eroateko intentzioaz. Ondo. Bueno, poliki-poliki etorri galditasunera. Eta behin geldi zauzela arnasketa bat hartu. Bi sudur zulotatik. Eta ostian begisa zabaldu. Eta hankak luzatuko. Blokia hori atarazike. Eta purtxo bat gure uinak, belaunak ezin izan diala mobiu, apurtxo bat goxatuko, uinetako bihatzak, orkatiak, apurtxo bat gure belaunak. Eta geldituko gara uinak gure esterien zabaleran zabalik, hankaplantak lurrian, ipurte zurretan jasarrita eta eskuak espiniletan. Eta arnasi hartzen hemendik aurria zabalduko. Eta botaten borobildu ingo. Eskuak ineutzi. Orduan ingozu beste 3 bat aldiz. Arnasi hartzen lagundu, eskuak inoinak lurrian aurre hori zabaltzen. Botaten borobildu. Okotza bebularrera. Fijau bai pelbisan baskulazioan, arnasi hartzen, apurtxo bat atzerutz baten da, eta botaten aurrerutz etorten da. Beste pare bat. Eta goiaz apurtxo bat, goxotasun eta kontzientzia horretatik bai, elkartasuna, guk emute xauen zentzu hori. Adierazten. Oso, ondo? Bueno, gatoz inhalazioan, tente egotera, eta zure eskua gura bozu atzian apurtxo bat deskantzau, eta ingune izango da oinez, botaten, belaunak alde batera ekarri, arnasi hartzen erdira, botaten bestera. Orduan, gure aldakak apurtxo bat mobiuko dira, oinak, belaunak, eskuak lagundu iten dozkue. Oso, ondo. Eta momentutxo baten, botaten dozunean belaunak beste aldera etorri,
eskutatik urten eta gorputz dana, ez? Dantza baten moan, oreka horretan, arnasi hartzen belaunak alde batera, tronkoa bai, inhalazioan etorri, eta gero beste aldera. Orduan basoia, zipurtezurrak eusen lekuan jarri, igo, eta botaten jirau tronkoa, zabaldu bezua, jirau burua. Eta hor goiaz ja, dana batera, ez? Kolektibo moduan mobile, esperientzia atsegin, ez? Eta goxo baten, goxo horretarut. Osan da. Poliki ja erdira. Eta zure eskuakin ez, lagundu alzara apurtxoa zure ipurtezur horreik jasoteko atzera nator. Oinak zabaldu eta kanporutzu egira jarri, eta hasiko gara hemen ez, aldez alde. Mobilen, orduan fan hanka bat erutz, ez, bihatzetan gelditu, taloia igo, bestera, eta orduan sentitzen du, ez? Hor gure aldaka horreik zabaltzen, lagundu zure eskuakin, ez? Lagundu zure tronkoakin, apurtxo bat, dana, ez? Errasteko, laguntzeko, oso ondo. Nire asmoa geldiketi izango da, balin badakotzu alturatxo bat, bloke bat, edo molsterra edo, jarrizeke zure ipurtezurran azpixan, jarrizeke altura baten, bestela apurtxo bat intensotxo izango da, malasana baterako. Ukonduak, belaunan kanpoan, espadakotzu bloke hori, gura bozu apurtxo bat zure pelbiza ez, mobiu. Blokian apoiota basauz gelditu, eta espadakotzu eta albozu gelditu purtxo baten gelditu, taloiak espaixatzu daiten lurrera puntietan bada taloian azpixan jarrizeke zerbait. Oso ondo. Eta hemen, egisa da espadakotzu alturarik apur bat intensotxo badala, baina bestela gure asmo izango zen, kasarrikia samurrau, hanka bat luzatu, dibidez eskuma, espadakotzu blokerik luzatu eta momentutxo baten, albozu zure ezkerreko ukondua, belaunan barruan, eta eskumarutz zabaldu, bloke barik, bestela tronkoa aurrian eukizeke, blokien balin basauz ez, apoio bat dakonez, askoz errezagoa izango da niretzat, girotxo bat ita tronkoaz, Eskumako hanka hori aktibo dau, taloia apurtxo bat urrin ju, bihatzak karri zure ezkerreko belauna zabaldu, arnazketa bat hartu. Exhalazioan ez, etorri, batu eskumako hanka hori, espaldin mazaukan, eta gero ezkerra luzatu, zure blokien balin bazauz ez, bi ipurtezurrak blokian, ezkerreko hanka hori ez, zabalik eta oin, zure eskumako bezuaz ez, zabaldu belauna, ezkerreko eskuaz jirua, jiraien dozu luze dauen hankian alde horretarutz, arnazketatxo bat hartu ez, eskandazana, baina apoio batekin, ondo etorri, ipurdixa jaso, bihatzak aurrera begira jarri ez, oinak, esterian zabalera horretan zabalik, tronko hankan arteko huekorutzek harri, konduak hartu, burua soltau, eta gure ez, ur jauzixan, postura horretan, soltau burua, soltau tronkoa, agua, suspirotxo bat ez, berriz ez, kolektibo baten moan ez, ikusi zure gorputz dana, fizikoa, atal guztixak, mentala, zure sistema interno danak. Oso ondo, poliki tronkoan mugimendu hori ez, gelditu, bezuak soldau, belaunak doblau, pelbiza gora bera, eta borobildu eta bizkarrezurra inkorpora bengo gara. Goixan zauzela, pelbizari zirkulotxo batzuk emun, eta beste aldera bebai.
Ondo. Eta hankak itxiku ez, mokorran zabaleran, aldakan zabaleran, eta ilargiari agurrak egiteko, gure esteria erabiliku parte horizontal honetan, bai? Orduan, ez dakit igual pantailara begira jarteko edo mobibia bozu, baina bai, normalian erabiltzen du aurretik atzera, oin lateraletik lateralera, bale? Orduan, jarri albozu zure esterian eskumako partian, hola instrukzioak apur bat erreixa jarraitzeko. Oinak, aldakan zabaleran, hasiko gara, gero mungo taukeria gura bozu elkartzeko, baina hasiera baten aldakan zabaleran. Orduan, arnazia hartzen dunean, bi besuak ekarriku gorutz, eta albozu zure eskuak elkartu, eta azkenengo hiru bihatzak jau, eta geldituko zara bihatz potolota indizia elkartuta, hementxe, eta botatzen dozunean apurtxo bat sorbaldak legundu, eta hemen kontuz, zure saietzak zabaldu barik arnazia hartzen dozunean zure tronko dana luzatu zabaldu, eta exhalazioan esterian erdirutz inklinau. Martu arnazia, berriz erdira, eta botate askotan esterian kanporutze, eskumarutze inklinau. Arnazia hartzen etorreko zara erdira, zabaldu eskerreko hankia, besuak eta sartu taloiak barrurutz, izarra, eta botate ningozu belauna doblau kondua bajau, belauna zabaldu lateraletara. Apurra dinamiko ingu lehenengo honetan, hartu izarra, bota belaunak zabaldu pelbiza bajau konduak sorbaldan alturara, hartu izarra, eta bota hemen diosa edo esaten duna. Gelditu. Urringo inhalazioan gora, eskumako bihatzak aurrera begira, eskumako oina esterian, parte horreri paralelo, eskerra aurrera begira eta zure besuak luzatu. Hanka bat bestian ekarri eta arnazia hartzen eskerreko saietzetatik aurrera fan, triangelurutz, ez fan oso sakon. Eskerreko eskua jaitxizatzun lekura, eskumako eskua gora bota hor. Hartu arnazia hemen, doblau aurreko belauna, tronkoa jirau aurrerutz eta zure eskumako hankia gerturatu apurtxo bat, jarri taloia lurrian, baina zure bi aldakak aurrera begira, eta exhalazioan piramidian sartzen gara, hanka bat bestian amoan ekarri, tronkoa aurreko hanka horretarutz. Arnazia hartzen doblau aurreko belauna, eruan atzeko hankia atzeratxu hau, apoio zure eskumako belauna lurrian, hanka bat bestiana, eta tronko hori igo. Igual oinez, poliki goiaz, bota lasai, hartu. Eta botaten esku bisak eskerreko hankian barrutik. Jaso atzeko belauna, jirau aurreko taloi hori, eta ointxen inun eskandazana hori, eskumako hankia luzatu, pelbiza eskerreko hankarutzekarri. Beste aldera berdina, arnazia hartzen etorri erdira, zure eskumako hankaplantia apoiau, pelbiza eskumako taloiruz, eskerreko hankia gora, eta botaten, jirauko zara, zure eskumako hankia geldituko da aurrian, zure eskerreko taloia goixan, apoiau eskerreko belauna, hanka bat bestiana ekarri, eta inhalazioan bi eskua gora. Botaten etorri aurrerutz, atzeko belauna jaso, atzeko hankia gerturatu, hankaplantia apoio hor 61 gradutan aurreko hankia luzatu, hanka bat bestiana ekarri, eta zure piramide horretan geldiketan zara. Bota hor. Arnazia hartzen apurtxo bat aurreko hankara ekarri pixua, atzeko hankia apurtxo bat atzeratu, jarri perpendikular aurreko hanka horreri, zure eskumako eskua, eskumako hankan, luzatu hanka hori eta tronkoa zabaldu triangelura, eta hartu hor arnazia. Exhalazioan eskumako belauna dobla, inkorporau tronkoa, zure bihatza 45 gradutan kanporutz jarri, eta berriz diosa hori. Bota. Eta arnazia hartzen, fango gara esterian beste ertzera, karri zure eskumako hanka hori, bi besua gora, gurutzatu esku atzamardanak potolu eta erakuslia ezik, eta botaten erdira. Hartu vertikalera,
botaten kanpora. Hartu erdira, soltau eskuak, eta bota eskuak gorputzan, ontora. Hartu arnasketa bat, eta zabaldu egisak, bai, oin esterian, eskerreko aldian, bai, ingu berdina harutz. Bale? Ondio poliki goiaz, lehenengo ronda honetan, gero ingu beste batzuk, fluidotxo, bale? Oan arnazia hartzen eskua gora, atzan bardana juntau, botaten, rehundu zure sorbaldak, luzatu lateralak eta erdirutz inklinau. Hartu erdira, arkeo barik, gogoratu, botaten eskerrera. Hartu erdira, zabaldu eskumako hankia, taloia barrura, bihotzak besuak zabalik eta bota diosa. Inhalazioan, eskerreko taloia kanpora, eskumako hankia aurrera, hanka bat bestiana, eskumako saietzetik fan, eta botaten triangelu horretan, zabaldu zure bihotza, begiratu egoiko eskurutz, hartu arnazia, belauna, aurreko belauna doblau, atzeko hankia gerturatu, taloia apoiau, hanka bat bestiana, eta exhalazioan tronko aurreko hankarutz piramidia. Arnazia hartzen doblau aurreko belauna, atzeko hankia atzera, apoiau atzeko belauna, inkorporau tronkuaz, luzatu besua, zabaldu. Eta botaten eskuak eskumako hankian barruti, jaso atzeko belauna, girau, bai, eta eskandasana. Arnazia hartzen beste alderaino berdina. Botaten giro, eskumako belauna apoiau, eta arnazia hartzen besua gora tronkoa luzatu. Botaten, atzeko belauna jaso, gerturatu piramidian formia jarri eta tronkoa aurreko hankarutz. Inhalazioan, pixu aurreko hankara, atzeko hankia atzeratu perpendikular eskerreko eskua, zure espinian pixu asko jarri barik, zabaldu eskumako besua, triangeluan, bota hor. Hartu, dobla bat aurreko belauna, inkorporau, zure bihatza kanpora, taloia barrura, bota diosa. Eta inhalazioan, berriz esterian eskumarutz, ekarri eskerreko hankia, gura oso hanka bisa juntau, besuak igo eskua gurutzatu botaten erdira. Hartu inkorporau, bota eskuin. Eta arnazia hartzen erdira, eskuak soltau, gorputzan ondora itxi begisak arnazketa bat. Zabaldu egisa berriz, hartu eskua gora, eskua gurutzatu, saietzak itxi, zilborra goixan, bota erdira. Hartu luzatu, bota inklinau eskumarutz kanporutz. Hartu erdira, soltau eskua, zabaldu eskerreko hankia, sartu taloiak eta botaten diosa belauna bajau, pelbisa aurreratu. Arnazia hartzen gora, eskumako hankia atzian, eskerreko aurrian triangelura fateko hanka bat bestiana saietzetik. Eta bota hor lasai. Hartzen ningu transizioa, bai, hartu hor, eta ja doblau eskerreko belauna, ekarri eskumakoa, piramide forma horretan jarri, eta botaten tolestu aurreko hankarutz. Hartzen transizio hori atzeko hankia atzerau, belaunek jarri eta tronkoa inkorporau. Eta botaten eskuak eskerreko hankian barrutik, bai, eskandasana. Hartzen eskumako hankarutz, eta botaten eskumako hankia aurrian, eskerreko belauna lurrian, hanka bat bestiana, inhalazioan tronko hori gora. Botaten guazen piramiderutz, eskumako hanka aurrian, eskerrekoa gerturatu, hanka bat bestiana mokorrak orekatu tronko aurreko hankarutz. Dobla aurreko belauna, atzeko hankia atzerutz arnazia hartzen hor, eskumako eskua espinian, eta botaten triangelu hori zabaldu.
Inhalazioan guazen, ez? Igoten eskumako hankia jirau, ezkerra eta botaten diosa. Eskerrerutz goiaz, eskerreko taloia atara, arnazi hartzen eskumako hankia ekarri, gura bozu junta, gura bozu mokorran zabaleran eskuak elkartu botaten erdira. Hartzen luzatu ondo lateralak, zilborra bez, ekarri gorutz botaten kanpora. Hartu, erdira eskuak soltau, bota gorputzan, ondora. Arnazketa bat. Beste aldera bueltauko gara, zabaldu begixak arnazi hartzen bezua gora, elkartu eskuak, zilborra sartu, exhalazioan erdirutz inklinau. Poliki sakontzen, hartu erdira, botaten eskerrera. Arnaztu poliki, mobiu poliki, hartu zabaldu eskumako hankia, taloia barrura izarra momentu bat, eta bota diosa. Arnazi hartzen eskerreko taloia atara, eskumako hankia aurrera hanka bat bestiana eta guazen triangelurutz, eskumako saietzetik. Eta exhalazioan zabaldu triangelu hori. Inhalazioa transiziorako, tronkua, hankak, atzeko hankia gerturatu, zure taloia apoia 60 gradutan, tronkua luzatu, eta botaten tolestu batu hor piramidean. Doblau aurreko belauna, eta arnazi hartzen urrinu batzeko hankia, apoio belauna, hanka bat bestian ekarri, eta inkorpora zure tronkua hor. Eta botaten, guazen eskuak eskumako hankian barruti, jaso atzeko belauna, gira aurreko hankia 45 gradu atzeko hanka plantia separau, eta inhalazioan guazen eskerreraino. Eta hasi exhalazioan jiraiken. Eta zure hankak eskerreko hankia aurrian, eskumako belauna lurrian, hanka bat bestian ekarri, eta erabili inhalazioa aurre dana zabalketako. Poliki guazen aurrerutz, hasi botaten atzeko hankia gerturaketan, piramidean hanka horretan tronkua gerturatu aurreko hankarutz. Inhalazioa transiziorako, atzeko hankia urrinu, triangelura fateko, perpendikular eskerreko eskua espinian, zabaldu eskumako bezua bota hor. Inhalazioan aurreko belauna, doblau, inkorporau, zure hankak kokatu hor, kanporutz besuak izarra eta bota diosa. Eskumarutz goiaz, arnazi hartzen, ekarri eskerreko hankia, juntau bi eskuak elkartu, bota erdiruz. Hartu luzatu, bota kanporutz. Inhalazioan erdira, eskuak soltau, exhalazioan eskuak gorputzan ondora. Arnazketa bat. Eta ingu azkenengo ronda bat, arnazi hartzen eskua gora luzatu ondo tronkuan lateralak, botaten erdira. Zentro hori be aktibo, hartu luzatu, bota kanpora. Kolektibo moan dana batera, arnazi hartzen zabaldu eskerra, besuak luzatu, taloiak sartu, bota diosa. Arnazi hartzen igo, eskumako taloia atara, esterian parte motzari paralelo, eskerreko hankia jirau, hanka bat bestiana, triangelurutz mobiu, eta exhalazioa zabaldu zure triangelu. Arnazi hartzen, guazen transizio horretan piramidean hanka horreik kokatzera, tronkua luzatu, eta exhalazioan tolestu hor piramide horretan. Poliki aurreko belauna doblau, atzeko hankia atzera, apoia batzeko belauna arnazi hartzen, tronkua inkorporau. Botaten eskuak eskerreko hankian barrutik, pelbiza eta loirut, eskumako hanka plantia separau eta arnazi hartzen guazen eskumako hankaraino, eskerreko hanka hori luze, botaten giro, eskumako hankia aurrian, eskerreko belauna atzian, hanka bat bestiana, hartu bi eskua gora.
Botaten guazen triangelu hori ez, montaitera, ezkerreko hankia ekarten, hanka bat bestien, tronko hori luze eta tolestu. Tarnasi hartzen eskumako hankia doblau, ezkerreko apurtxo bat urrindu, perpendikular jarri aurreko hankiari, eskumako esku bien zabaldu, eskerra bota. Arnasi hartzen eskumako belauna doblau, inkorporau, bihatza kanpora, taloia barrura, besuak izarra, bota diosa. Ezkerreruz goiaz, ezkerreko taloia atara, arnasi hartzen eskumako hankia ekarri, bi besua gora, botaten erdirutz. Hartu vertikalera, bota ezkerrerutz. Hartu vertikalera, besuak zabaldu eta bota gorputzan ondora. Arnasketa bat. Venga, azkenengoa, hartu eskua gora, elkartu, botaten erdira. Hartu luzatu, botaten ezkerrera. Hartu erdirut, vertikalera, zabaldu eskumako hankia, taloiak sartu, izarran ez, eskuak, bota diosa. Ezkerreko taloia kanpora, eskumakoa ez, jirau, arnasi hartzen hanka bat bestiana, eskumako saietzetik fan, eta exhalazioan ez, zure triangelu hori montau zabaldu. Inhalazioan transiziorako zure ez, hankak piramiderutz, zure tronko hori ez, luze, botaten piramide hori sakondu, tronko hankaruz gerturatu, belauna doblau, atzeko hankia luzatu, arnasi hartzen belauna apoiau, inkorporau tronko eta besuak, zabaldu aurria, botaten eskuak hankan ez, barrutik, zure ezkerreko hanka plantia separau, pelbiza aurreko eskumako taloirut, inhalazioa guazen ezkerreraino, eta exhalazioan hasi jiraiten ezkerreko hanki aurrian, eskumako belauna lurrian, hanka bat bestiana ekarri, eta arnasi hartzen aurredana zabaldu. Botaten guazen piramiderut, ezkerreko hanki aurrian, eskumia atzian, hanka bat bestiana, tronko aurreko hankarut. Eta inhalazioan, aurreko belauna doblau, atzeko hankia atzeratxu hau, perpendikular, ezkerreko eskuan, exhalazioan zabaldu triangeluan. Arnasi hartzen, ezkerreko belauna doblau, bihatzak kanporutzekarri, eskumako taloia sartu, besuak izarra, botaten diosa. Eta arnasi hartzen, eskumako taloia atara, ezkerreko hankia ekarri, besuak elkartu, bota eta inklinau ezkerrerutz, hartu eskumarut, vertikalera barkatu, bota eskumarutz, hartu erdirutz, besuak solta, eskuak aurrera begira, eta gelditu arnasketa bat. Ondo zabaldu begixak, zabaldu hankak zure aldaka zabaleria baino zabaltxu hau, bihatza kanpora, eta berriz malazanara fango gara bai. Hartu besua gora, eta linea zentraletik belaunak doblau, eta pelbiza bajau, zure ukondua belaunan barruan, bai, eta apurtxo bat gelditu ingo gara oen bloke barik. Aurria zabaldu, pare bat arnasketa hartu. Ondo, begisa zabaldu. Eskuak bat aurrian, bestia atzian, jazarri. Ekarri oinak aurrera txoa, hanka planta horreik esterian zabalera horretan edo, bai, mokorran zabaleria baino zabalau. Ingulen inun berdina, besuak zabaldu, hartu arnazia eta exhalazioan ezkerrerutz jirau, belaunak eta tronkoa. Dana batera, hartu erdira, bota eskuin. Hartu erdira, gogoratu elkartasun hori kolektioan bat izango ziren moan, dana batera mobilen, dana nongizaterutz. Hartu erdira, bota eskuin.
Hartu erdira. Eskuak lurrera, apoiau eskuak eta bakarrik ez, belaunak. Eta berriz, hankak gurutzatuko, ezta? Hasi garen moan, blokian jasartzen bazara, edo mantan, edo altura bateni beti gomendatzen dut pelbisa belaunan gainetik gelditzeko. Usatu hor bizkarrezurra, itxi begixak, lehundu aurpegi, sorbala eta aurpegi, mandibulia. Eta berri zine, zure gorputz fisiko horren behaketa bat. Lehengo zonalde zaurgarri hori lehengo mogan dauen edo ez. Zerbait aldatu da, elkartasun, keinu mogan, zure gorputz danak elkarrekin kolektibo bat dian mogan, mobiu eta apurtxo bat rata guztian. Fija momentu baten, zure sudur-sorotatik zela sartzen den aire hori. Eta zela urteten da. Eta geldituko gara tartetxo bat hemen. Apurtxo bat jasoten, praktikia, kontemplaiten, gure barruan pasaiten dana, danari lekua egiten, pasaiten dan, hori dana onartzen, besarkatzen, juizio barik. Eta apurtxo bat argian akurran, sakontasun eta lasaitasun horren hori jasoten. Poliki arretia zure eskutara. Eta ekarri zu esku bat bestian kontra bihotzan parera Angeli mudran. Eta konektau elkartasuna hitzakin. Emun zure zentzua. Adierazi elkartasun hori zure kolektibo oso horreri.
Eta jaso gonbidapen hori ez, barrutik kanporutz adierazteko, eragiteko gogoeta edo hausnarketa horrekin batera. Okotza bularrera. Eskertziakin batin. Eta inklina aurrerutz, eskerrik asko. Namaste. Poliki inkorporau. Eta zugurosunian, eskuak soltau. Begixak zabaldu. Gura gozu denbora gehiago egon hor, egon. Eta eskerrik asko. Elkartasunak inez, bat ikera zabalketiatik, praktika ikiatik, eta edozein komentarixo galdera edo edozein gauza partekatu guruzula, idatzi. Hurrengora arte.